zera margolan hau, 2008an eginikoa da. Orduan asko gustatzen zitzaidan margotzera zuzenean ateratzea, hau da, paisaian bertan egitea, ez argazki batekin edo holan. Eta, bueno, ez zuen sobera garrantzirik niretzat zein tokia zen ezagutzea edo non zen, baina bai maitatzen nuen ikustean zeinen nolako harremana egiten zuten gure baserria, gure etxeak naturarekin. Gero ikus daiteke kuadroa ere ez dagoela amaitua, erran liteke, ze nik ere ez dut hori behar, ez? Garrantzizkoena niretzat errana dago, eta tarte xuri horiek ustea eta obra irekia egon dadila, iruditzen zait, begiratzen ari denari edo kuadroa ikustera hurbiltzen denari aukera ematen diola berak ere nolabait osatzeko. Hau da, obra gelditzen da irekiagoa.